Iruñeko udalak esku hartze orokorreko proiektua bultzatuko du sanduzela zazpiataritan ataritan ingurumen baldintzak irisgarritasuna eta energia eraginkortasuna hobetzeko. Bedezi mila berreunta hogeita bos lagunek ikasle zein irakasle hartu zuten parte irakur dezagun ekimenaren berreunta irurogeita emezortzi jardueretan, ahozko narrazioko saiotan eta egilekiko topaketetan. Pio Amabiaren etorbidean berreun naparkaleku gehiago nahi ditu Enrique Maia Alkateak. Maria Txivite Navasko Nafarroko lendakariaren kargoaz jabetu da. Nafarroko gobernua berriko amairu konsellari kargoa hartu dituzte. Maria Txibitek zuzenduko ekitaldian Nafarroko jaurigiko tronuen aretoan da Eskolaek genero berdintasunari egin dion ekarpena saritu du UNESCOk. Motor gidarientzako gidaritza segururi buruzko ikastaro berria Los Arcos zirkuituan Nafarrei zuzenduta dago eta irailan eta urrian zehar irakatsiko da. Iruñeko udalak esparru akordio bat honetxi du sanduzelaiko alderik zarrenean zazpi iraikinetan. Esko hartze orokorreko proiektua bultzatzeko, bertan zar berritze oso egingo da, helburu nagusia, eraikinetako energia, eraginkortasuna eta irisgarritasuna hobetzea delarik. Eta inguratzaile termiko zein bero galioa hobetzeko, igo galioa jartzeko eta hiri irudia hobetzeko jarduketak proposatzen dira behin beharrezko parte hartzea gauzaduta, ukitutako komunitateetako jabekideak aurkeztutako esku hartze orokorreko proiektuak bizitegi multzoan birsortze orokorra lortu nahi du. Salba doktorearen kaleko, labaien doktorearen kaleko eta sanduzelaik kaleko atari batzutan. Eren murako buruz egindako azterketa sozioekonomikoetan iri birsortzeko jarduketa hau gomendatzen zen. Beste batzuen artean, Juanjo Etxeberria irigintza, etxe bizitza eta osasuneko zinegotzia ordezkariak prensaurrekoan azaldu duenez. Esparru akordioa bizilagunen komunitatekiko itzarmen bidez garatuko da. Salba doktorearen kaleko bat irubos eta zazpian. Labaien doktorearen kaleko ama zazpieta emeretzian eta sanduzelai kaleko bostan. Zazpiek mila bederatzireun teirurogeita marrean eraikita. Ezaugarri berberak zingara ibera, beha eta lausola irudituzte. Ibai ondoko etxe uartetan daude, sandu zela egoan, gridilas delakoekin batera, hori udalaren jabetzakoa da eta plangintzan antolamendutik at dagoela joda. Guztira irurogei etxe bizitza dira, azalera erabilgarri gehienek irurogei tamabos metro karratu baino gutxiago dituzte eta egongela, sukaldea baino gela eta logela bi aldetara jotzen dute kalera zeinetxe uarten barneko aldean. Eraikin ezaguarriek funtzio eta estetika gabezi batzu dituzte, eta hoiei emango zaien irten bidea, era koordinatuan zeina alik eta berdintasun maila gorenean. Adibidez fatxada eta estalketan isolamentu gabezia dago eta arotzeria gaizki dago, hiri estetikaren kalterako. Salba doktorearen kaleko lehenbizikoan eta sandu zelaik kaleko bostean ez dago igo gailurik. Eta labaien doktorearen kaleko emeretzean ez dago ibilbide irisgarririk. Horrez gain, berokuntza aman komunik zegoenez, etxe bizitzetan norbera jarritako berogailuak fatxadetan dituzte osagai batzuk. Sanduzelaiko bizitegin multzorako esku hartze orokorreko proiektua irailaren hogeita zazpiko foru agindua zonetzi zen Iruñako gudalaren osoko bilkurak, 2000 mabostean honetzi zuen ere muau iria bir sortzeko plangintza gauzatzea aurreikusita zegoen aldean sartze din. Ondoren bai Pamplona Zentro Historiko Eseak egindako azterketek eremuko iriz zaugarritasun adieraz buruz, bai erdigune proiektuak, gizartean zeinirian esku hartzeko azterketa eta proposamenak agerian utzi dute zar berritzea bultzatu beharra. Esku hartze orokorreko proiektua Kouto Proiektos SLPU estudioak egin du eta oroar udal planaren irigintza araudian jasotzen diren jarraibidekin badator. Proiektu orokorrau beste toki zehaz batzutan garatutak, garatutako da gero eraikin bakoitzaren beharren arabera. Oro har, inguratzaile termikoa hobetzea planteatzen da fatxada aire estatuetako sistema batez. Aurreko fatxadetan zeramika kaberaz eta atzekoetan satez eta mortero zein margoa kaberaz eta guztia dagokion isolamenduaz. Arotzeria ere aldatuko da toki guztietan leio bikoitzigabeen. Fatsadetako kableak eta bestelako sagaiak kenduko dira eta estalkiak zar berrituko dira. Iriz garritasunari igo kionez, igogailurik ez dagoen atarietan jarriko dira, eta badaudenak indarreko araudiarekin bat egokituko dira. Eskailera kaxetan jarriko dira eta eskailera kaixa berriak atzeko fatxadetan jarriko. Bestalde, badauden berokuntza sistemako ordezkatuko dira gaz naturaleko galdarez. Azkenik Atari bakoitzeko jarduketa proiektuetan eraikin ezaugarriak aztertuko dira banan-banan. Instalazio man komunen egokitzaibena, irazgaitzea, aireztapen sistemak eta kea kanporatzekoa, beko solairuen zein terrazetako kaleren tratamentua eta beharrezkotzat jotzen diren bestelako alderdiak funtzio egitura eta estetika egokitzapena lordagin behin bizi lagunen komunitatekiko hitzarmena sinatuta lanetarako diru laguntza jaso alko dira, bai Iruñeko udalak bai Nafarroko gobernuak emanak. Udalak laguntzak emango du etxe bizitzak berritzeko bulegoaren bitartez. Nafarroko gobernuaren dako berritze espedientaren izapedean. Udalaren diru laguntza plan estrategikoak berariazko lerroa du jarduketan mota huetarako eta zuzeneko emate gisa bideratu alda, bizilagunen komunitatekiko hitzarmenez diru laguntzen zenbatekoak eraikin bakoitzaren jarduketa proiektuen araberakoak izango dira, eta babes daiteken aurrekontu honetxearekin bat. Zenbateko horri dagozkion lanetan arituko diren profesionalen diru sariak gehituko zaizkio. Diru laguntza lerro horrek iruñako udalaren diru laguntza lerroak ezartzea albidetu du hiri zaurgarritasuna dirazlegien dituzten zonaldezat jotzen diren haietan. 2000 malautik iruñako udalak urrengo toki hauetako komunitatekin ere sinatu ditu ezagarri bereko esparro ordeak. Trenbideko kalea, lezkairuko zaldua, agur maria zehar kalea eta sandu zelaiko beste etxe uarte batzuk. Salba doktorearen kalearen eta juaristi doktorearen kalearen artean. Orain sandu zelaiko bigarren orde honetaz gain, horrelako itzarmenako onestea aurrikusten da zonalde hauetan oskoz multzo arrotxapean, San Miguel Kooperatiba txantrean eta sarri gurengo errepidean diputazio etxeak. Eraikineko jabek lanei dagozkien bete beharrak hartuko dituzte bere gain, esaterako lanen jarduketa eta proiektu idatziko duen teknikaria, lanak zuzenduko dituzten teknikaria zein eraikuntza enpresa izendatu eta kontratatzeko zereginak. Itzarmenak baldintza hau ere hartzen du barne lana gauzatzeko diruz lagundu alden gastuak berrogei mila euro gainditzen bat ditu. Bizi lagunen komunitateak hiru eskaintza eskate beharko ditu eskatu beharko ditu gutien ez hornitzaile ezberdinengatik. Eskaintzaren hautaketa eraginkortasun eta ekonomi irizpidearen arabera egingo da. Eraikinetan, behin beharrezko obra lizentzia eskuratuta eta behin Nafarroko gobernuak zein iruñako udalak espedientari birgaikuntza babestuaren kalifikazia manda, gauzatuko da iarduketa. Esparruak akordioak lau urteko indarra du eta bukatu aurretik itzarmenaren sinatzailek luzapena adostu alko dute beste lau urte gehiagoz. <muchos> Irakur dezagun udal programak hauzko narrazioko saioak eta egilekiko topaketak eskaintzen ditu, eta 2000 emezortzi, 2000 emeretziko ikasturtean bedetzi mila berreun bos lagunek hartu dute parte. Tartean ikasleak, irakasleak zen gurasoak izan zirelarik. Berreun da irurogeita emezortzi jarduretan aldi zabiatu ziren irakaslendako eta gurasoendako hauzko narrazioko saioak ikastetxe barrutik kanpo. Tokiko gobernu batzarra lehen luzapena honetzi du fomento iniziatibas rekreatibas eta artistikas eseleren alde, irurogeita ama larogeita mairu euroan. Ekimen honen helburuak onako hauek dira. Iriko ikastetxe publiko eta itunduetako aurrezkuntzako, lehen ezkuntzako eta bigarren ezkuntzako ikasleen irakurtzeko aztura finkatzea eta literatur ezaguerako betzea. Ikastetxei baliabideak ematea, hizkuntza eta literatura arloko programazioak osatzeko eta ahozko narrazioa aintzat hartzea. Kultura dirazpentsat zein balioak elarazteko bide privilegiatutzat. Horrela, mila bederatzi deuntalaro eta maseian abiatu zen programak aurrera jarraituko du eta datorren ikasturtean hogeita malauaren edizierako iritsiko da. Irakur dezagun programa iruia urduera motako satzen dute. Ahozko narrazi buruzko saioak non munduko hainbat herrialdetako herripuin adierazgarriak lantzen baitira. Topaketak aur literaturaren arloko idazlekin eta mintegiak irakaslendako, irakurketa eduki gisara kurrikulunean txertatzen laguntzeko aurreta lehen ezkuntzako, bigarren hezkuntzako hezkuntza beresiko eta helduen hezkuntzako hirurogeita hamabi ikastetxe gonbidatu zituen Iruñako udalak eta horietako hirurogeita hamaikak hartu zuten parte. Antolatutako berrehunta hirurogeita hemez zortzi jaurdoretatik berrehunta hiru proposamen irakaslek hautatutako profesionalekin ikasgeletan gauzatu ziren. Hiru proposamen helduendako ahozko narrazioak izan ziren, gurasoentzat zein irakaslentzat eta irurogeita mabi orientazio eta aholkularitza bileraka. Ikasgelan egindako ahozko narrazioko eunta hogeita iru saioetan, bos mila boste hogeita bi ikaslek zein irakaslek hartu zuten parte. Laro geita, emez sortzi gaztelaniaz izan ziren. Laumila laurean teruru geita zei parte hartzale. Ama euskaraz, zei reunto geita parte hartzalearekin. Zortzie lebi dun inglesez gaztelaniaz. Irurean teruru zortzi parte hartzale eta bat frantzesez irurugei parte hartzaleekin. Egilekiko laro geito paketatik ama euskaraz izan ziren. Eta irurugeita iru gaztelaniaz. Topaketa hoietan helburua da ikasleek ezagutzea eskoletan lantzen dituzten liburuen idazleak, gertuko harremana ezarrita idazlen eta irakurlen artean. Narrazio inguruko jardueren kasuan asmoa da, ahozko transmisioren hizkuntza entzuten eta baliosten ikastea. Baita intonazioa keinu hizkuntza argumentua eta sekuentziak ere. Itu mabio orientazio bileretan 265 irakasleka hartu zuten parte. Aurrendako zein gaztendako bildumetan argitaratutako liburuen generoak eta estiloak aztertzeko eta berritasunak ezagutzeko. Auto gehiagorentzako aparkalekua nahi ditu iruñako udalak Pio Amabiaren etorbidean. Salbemos Pio Amabi taldearekin elkartu da Enrique Maia, Alkatea eta Fermin Alonso mugi kortasuntzin Etorbidean aparkaleku gehiago gehitzeko proposamena aurkeztu dute autetxiek. Iru fase lituzke proiektuak mudiloiak ankenduta irurogeita amasei aparkaleku berreskuratu nahiko lituzke lehenengoan. Guztira, berreun bat aparkaleku sortu nahi ditu iruñako udalak. Maria Txibite Navaskoez Nafarroko lendakariaren kargoaz jabetu da Nafarroko parlamentuan egin den ekitalian Italian Txibitek aztarna aurrerakoi eta sozialeko gobernua eta herritarrena izango dela iragarri du. Ekitalian Nafarroko parlamentuan lendakaria den Unai Ugaldek deitu du Nafarroko gobernuak eta lendakariak emandako amalau barra bimila lau foru legeko abendoren iruko hogeita bosgarren artikuluan xedatutakoaren arabera eta bertan izan dira, sustapen ministra Jose Luis Abalos eta nekazaritza arrantza eta elikadurako eta lurralde politikako eta funtzio publikoko ministra Luis Planas Espainiako gobernuaren ordezkari gizan. Kargoaz jabetzeko ekitadia 11 ederditan hasi eta Nafarroko erreserkia eskaini du trompetas itin balestaldeak. taldeak. Jaraian, ganberako maiko bigarren idazkaria Maiorga Ramirezek Nafarroko Foru Komunitateko lendakaria izendatzeko errege dekretua irakarri irakurri du. Ondoren, Nafarroko lendakariaren kargoari zin egin dio parlamentuko lendakariaren Unai Ualderen aurrean honako formula erabiliz itzematen dut Nafarroko foru araubidea errespetatu mantendu eta hobetuko dudala, konstituziori eta legei men eginen diedala eta Nafarroko gobernuko lendakari kargoari dagozkion bete beharrak leialki beteko ditu dala. Itzematearen ondoren, Nafarroko parlamentuko lendakari unai igualdek, Luis Planas ministroak eta foru komunitateko lendakariak Maria Txibite Nabaskoesek esku hartu dute ordena horretan. Itzaldian txibite lendakariak bere kargoa ohore eta erantzunkizun moduan definitu du eta elkar bizitza erronka handiena izango dela nabarmendu du. Nafarroak komunitate plurala eta ezberdina delako, ondorioz, pensatzeko, sentitzeko, bizitzeko eta maitatzeko modu guztiak errespetatuko dituela esan du. Nafarroko lendakariak ziurtatu du elkar bizitza ez duela ulertzen errespetua bakea memoria eta egia eta pluraltasuna eta ez bazterketa bezalako oinarrizko hori gabe. Eta elkartzeko deia egin du berdintasuna sortu alizateko eta gizarte zuzenago eta zorion zuago bat lortzeko bidea egiteko aberastasunerako aukera ematen duen oparotasuna izatialderan. Modu horretan gobernua herritarrena dela azpimarratu ondoren txibitek elkarrizketa eta akordioa eskatu ditu adostasunak lortzea. Bereziki gai sentiko eta gure lurraldiarentzat funtzeskoak direnentan. Akordioa sinatu dutenak aztarna aurrerakoi eta soziala ezarriko dutela baiestatu ez dut du eta alden guztia egingo dutela erabaki eta urraspakoitzak ahalik eta unenak izatearen argudio zen on eta kaudimen eta guzti. Maria Txibitek eskerrak eman dizke irten den gobernuari eta usue barkosi prozesu honetan guztiak guztian eta botereak aldatzerako izandako jarrera egokiarengatik alaber adierazi du Nafarroak gaurtik aurrera lehendakari bat duela bere eskura autogobernuaren berdintasunaren eta elkarbizitzaren aldeko apustu sendoarekin Amaiera gisa gobernu lehendakariak agindu du konfiantza eraikiko duela, elkarrizketa sakondu eta akordeak bilatuko dituela, Nafarroa berritzaile berdinago eta sozialagoan islatuko diren emaitzetara iristeko. Bestalde parlamentuko lehendakariuna igualde kastekon Nafarroaren anistasuna eta diversitatea nabarmendu ditu, Foru Komunitatearen aberastasunarekiko bat bezala hartuta estatuan gertatzen ari denez bezala, Nafarroan gai izan baigara goberna garritasunaren eta interes orokorraren aldeko akordio batera iristeko. Ualdek gogoratu du gobernu berriak hasieratik ez duela izango babesten duten indar politikoen artean, aurrez adostotako neurriak aurrera ateratzeko beharrezko gehiengosoa. Eta horregatik, Nafarroko parlamentuak, Nafarroko herritarren ordezkaritza organoak funtzesko protagonismoa izango duela. Horrez gain elkarrizketa eta akordiorako deia egin du demokraziaren muina bezala hartuta eta esan du lan egin behar dela Nafarroko gizartearen isla izateko, bakean bizi den gizartearena eta inolako zerikusirik ez duena zenbait ordezkari politikok ikusarazi nahi duten gizartearekin politikak arduratsua izan behar duelako eta ikuskizunetik ies egin behar duelako. Modo horretan bi erakunden arteko lankidetzarako deia egin ondoren ualdek aditzera eman du herritarren gandik urbileko politika egiteko moduaz arduratuko dela formetan naiz funtsean. Gardentasunaren eta herritarren parte hartzaren aldeko apustua berretziz. Testu inguru horretan legegintzako lendakariak era bat uste du, gobernuak eta parlamentuak elkarrekin lan egingo dutela genero berdintasuna sustatzen duten politikak subbultzatzeko. Nain nuke, txibite Andrea Foru komunitateko irugarren emakume lendakaria izango dela, nabarmenduko ez den egunera iristea. Gertaera hori normalizatzen bada, benetako berdintasuna, gure gizartera iritsi izanaren seinale izango baita. Amaitzeko unai ualde Maria Txibiteri zuzendu zaio parlamentua gobernuarekin batera lan egiteko pres dagoela erakusteko. Nafarroa ubea, sozialagoa, pluralagoa, eskubide gehiago dituena eraikiz. Nafarroko gizon emako menzat onena bilakatuz, alderdien aurrez, aurrekoetatik eta interesetatik urrun. Bertsalde nekazaritza arrantza elikadurako eta lurralde politika eta funtzio publikoko ministroa den Luis plan esek azpimarratu du Maria Txibite buru den, Nafarroko gobernu berria ikurrez berdineko lau indar politikoen arteko akordio adimensoaren eta etorkizunekoaren emaitza dela. Eta niztasunean, Nafarroko gizartearen eta parlamentonen errealitatea erakusten duela horrela, zorionik beroena adierazidio lendakariaren. Modo horretan eskerronak eman dizke barkos lendakari hoiari, gobernoren aurrean azken urtetan egindako lanaren gatik eta gobernu berri honetarako azaldutako lankitatzeren gatik. Ekitaldirako musikaz iruñako orfeoia arduratu da eta bi pieza jodikun Benito Lertxundiren erribera ezaguna Lorenzo Ondarraren moldaketekin. Eta Salvador, Salvador Ruiz de Lunaren Roncalés, Jos Antonio Huarteren moldaketekin amaitzeko duguna dantza taleak agurra dantzatu du. Ekitaldira gonbidatu dituzte gobernu eta parlamentu mugakidetako Euskadi Aragoi eta Herrioxarko lendakariak naiz merindade nagusi eta mar mila biztaletik gorako herrietako alkateaka. Hautatutako lendakariaren senide eta lagunez gain. Alaber bertan izan dira foru komunitateko lehen agintariak eta Nafarroko gizarteko estandmentu zibiko, sozial, ekonomiko, ezkuntza eta kultural guztietako ordezkariak. Zehazki ekitaldira ofizialki gonbidatutakoen artean onako hauek egon, egon dira. Bestea beste, Usue Barkos eta Juan Cruz Ali Nafarroko gobernuko lendakari oiak. Parlamentuko lendakari oiak arduneko esekutiboa, gobernuko delegatua bozera mailen mailiko eta batzordeko kideak. Ganberako parlamentariak, Nafarroko diputatuak eta senatariak. Europako diputatua, Nafarroko konseluko lendakariak, kontuen Ganbera eta Nafarroko arartekoa bai eta gizarte enpresa sindikatu, unibertsitate eta lankidetzako erakundeak ere. Nafarroko lehendakari Maria Txibitek 2008-2008 Nafarroko gobernurako izendatutako amairu konseliariak kargoak hartu dituzte Nafarroko jauregiko tronuen aretoan egindako ekitaldean. Azteko Nafarroko errezerki entzun dute trompeta i timbales taldearen eskutik. Jarraian, lehendakariaren foru dekretuak irakurri dituzte, sinatuak eta Nafarroko aldizkari ofizialian argitaratu direnak. Foru dekretu hoietan amairu departamentoetako titularrak izendatzen dira. Ondoren, konsellariak berriek kargoaren zina egin edo itzeman dute lendakariaren aurrean eta azkenik, txibite lendakariak Nafarroko armarria duen enseina eman die berriei. Nafarroko gobernuko amairu konseliarieka hauek dira. Javier Ramirez apestegia lendakaritzako berdintasuneko funtzio publikoko eta barneko konseliaria. Jose María Ierdi Fernández de Barrena, lurralde antolamentua, etxe bizitza paisaia eta proiektu estrategikoak. Bernardo Ziriza Pérez, lurralde koeksioa. Elma Saiz Delgado, ekonomia eta hogasuna. Manua Yerdi Olaizola, garapen ekonomikoa eta empresariala. Eduardo Santos Itoitz Migrazio Politikak eta Justizia, Carlos Jimeno Gurpegi Ezkuntza, Maria Carmen Maestu Bilafranka Eskubide Sozialak, Santos Indurain Orduna Osasuna, Ana Ollo Gualde Erritarekiko Arremanak, Juan Cruz Zigudosa Garzia Universitatea Berrikuntza eta Eraldaketa Digitala, Itziar Gomez López Landagarapena eta Ingurumena, eta Rebeka Esnaola Bermejo Kultura eta Kirola, Horrez gain, Remirez lehen lendakari ordea eta aierdi bigarren lendakari ordea izango dira. Talde paritorio da, zazpi gizonek eta zazpi eumakumeak osatua, lendakaria barne. Guztiek beren kargoa itzeman dute, saizek ordea gazteleraz eta inglesaz zinegindu. Gazteleraz, Remirezek, Zirizak, Jimenok, Maestuk, Zigudosak eta Esnaolak itzeman dute eta Euskaraz aierdik, Aierdik Santosek indurainek Ollok eta Gomezek, alaber Remirezek lehen lendakari aiorde kargoa gazteleraz itzeman du, eta aierdik aldiz gazteleraz eta euskaraz zin du bigarren lendakari aiorde Txibite lendakaria konsilari berriei zuzendu zaie eta eskerrak eman dizke proiektu honetan parte hartzeagatik. Proiektu hau Nafarroa forala berritzalea eta berdintzalea izateko konpromisoa da. Gure funtsaren parte den anistasuna horren barne bizikiretzan esan du. Eta gaineratu du aurrerakoia izanen den Nafarroak gaur egungo eta etorkizuneko erronkei aurre egin behar die. Egungo arazoetan pentsatu behar dugu premietan baina baitan nola heldu biharko egunari eta urrengo hamarkadari azpimarratu du. Maria Txibitek berean koalizio gobernuari buruz hitz egin du. Hainbat alderdiren arteko gobernua da, politika publikoekiko begira da aberasten duena eta bereziki ordezkatzen dugun gizarte horri antza desiente diona. Beretzat lan egiten dugu eta berari zor gatzaizkio adierazi du. Datozen urtetan izango dituzten erronka eta lanari aurre egiteko adorea eman die konseilariei eta esker hitzak izan ditu aidentzat. Gutxien ikusten den aldea eta konpromisoa gehien pairatzen duena. Eskerrik asko zorionak zorteon lan egin eta ziur egon amaitu du mintzaldia. Nafarroko landakariaren hitzekin amaiera eman zaio foru esekutiboko Konsellariek kargoak hartzeko ekitaldian eta ondoren lehendakariarekin batera argazki ofiziala atera dute. Ezkuntza zientzia eta kulturako nazio batuen erakundeak uneskok eskolae ezkidetza programari emango dion nesken eta emakumen ezkuntzarako nazioarteko saria urriaren amaikan jasokotu Nafarroko gobernuak Parisen egingo den ekitaldi batean. Nafarroko aurreko gobernuko bozera maile eta ezkuntza konselari Maria Solanak eman zuen berria. Kargoa utzi zuen egunean eta interneteko sare sozialen bidez. Solona, Solanak gogora ekarri du Maria Txibitek gidatuko duen gobernuak konpromiso hartu duela datorren legealdian ere horrekin segitzeko. Nafarroko eunta amasei ikastetxetan ezarria dago eskolae ezikedatza programa. Azken urtean talde ultrakatoliko alderdi eskuindareta edabide zenbaitetan polemika sortu duen programa izan da. Solanak mehatxu gutuna jaso zituen eta babespean jarri zuen foru zaingoak. Eskolae landu zuten amar profesionalek epailaren aurretik igaro behar izan zuten ekaina hilabetean. Nafarroko gobernuak eusko jaurlaritzaren lankidetzarekin eta Nafarroko bide segurtasuneko estrategiaren bitartez, eunta hogeita bost zentimetro kubiko baino gehiagoko motozikleten gidarientzako gidaritza segururi buruzko ikastaro antolatu du. Motozikletaren erabileraren trebetasuna hobetzeko eta oro har segurtasun handiagoa lortzeko helburuekin. Ikastaro hau 2000 emeretziko ustalaren bata baino lehen Nafarroko edo udalerritan auzo administratiboa duten personei zuzenduta dago eta debalde da. Ikastaroa lehen lendakaritza funtzio publiko barne eta justizia izena zeukan Nafarroko gobernuko departamentuak eta eusko haularitzako segurtasun saliak duela iru urte sinatutako trafiko eta bide segurtasunaren arlotan lankidetzan aritzeko protokoloaren barruan dago. Ekimenak motozikleten giraritza segurua hobetzera zuzendutako hainbat ariketa biltzen ditu bertaratuko direnek nozio praktikoak ikasiko dituzte ala nola motozikleta kontrolatzeko eta menderatzeko teknikak, balastatzen motak, hiri eta hiri arteko trafikoan nola kokatzen edo zirkustantzin araberako trazadura. Ikastaroa irailan zazpia sortzi eta malau egunetan eta hurrian hogeita zazpiegunean egingo da, arratsaldeko iruretatik zazpitara. 2000 amarrakaren urteaz geroztik berrogeita bat hildako izan dira Nafarroko errepidetan eta NSB mota honetako ikastaren bidez murrizten saiatuko da. Ala ber, 2000 emeretian zeharria da iru hildako izan dira motozikleta istripuetan. <laughs> Iruñeko udalak esku hartze orokorreko proiektua bultzatuko du sanduzelaien zazpiataritan ataritan ingurumen baldintzak irisgarritasuna eta energia eraginkortasuna hobetzeko. Bedezi mila berreunta hogeita bos lagunek ikasle zein irakasle hartu zuten parte irakur dezagun ekimenaren berreunta irurogeita emezortzi jardueretan, ahozko narrazioko saiotan eta egilekiko topaketetan. Pio Amabiaren etorbidean berreun aparkaleku gehiago nahi ditu Enrique Maia Alkateak. Maria Txibite Nabasko Nafarroko lendakariaren kargoaz jabetu da. Nafarroko gobernua berriko amairu kontsellari kargoa hartu dituzte. Maria Txibitek zuzenduko ekitaldian Nafarroko jaurikiko tronuen aretoan da eskolaek genero berdintasunari egin dion ekarpena saritu du UNESCOk. Motor gidarientzako gidaritza segururi buruzko ikastaro berria Los Arcos zirkuituan Nafarrei zuzenduta dago eta irailan eta urrian zehar irakatsiko da.